gauza bat, arraunean, eta horrekin zer ikusia duena. Zuk esan duzu, ia ulertzen dudan, ze batzuetan esaten duzu. Bueno, arrauna gaur egun profesionala izateko zuk ondo ikusten duzu, eta horretarako dirua behar da. Baina gero beste alde batek esaten duzu, gauza negatibo bat bezala ikusten duzu, dirua, diru gehiegi egotea arraunean. Bueno, zer esan nahi duzu horrek? Dirua ez, ez dago, gaizki. Baina batzuk dakate asko, arraun mundua pasada furia mesela. Diru gehiena dakanak ekipo ikonena, no? Deritzen zain momentu honetan, bai, badakigu, zein ibiliko dira, bai, Bermeo, Zierbana, Orillo, Ondarrubilla, Ondarrubilla eta Orillo eta San Juan Darrak eta oie beti ondo biliko dira. Baina nire ditzen zain momentu honetan, kupuak ipiskat, zein berdindu berluekela. Hori izango dira, beak, beak, nuko, kinibili da izango dute beak. Eh? Baina, haitu, nik ejemplo jarriko dira. Eta hori nola, nola egiten da? Nik ditzen zain momentu honetan arrauna salbatzeko, salbatzeko. Arritzkoan alda. O berdi, ez, beti batzuk honak esango dira beste txarrak, baina difentzia hundi hain da, diru aldetik eta ba, diru aldetik. Orduan, salbatzeko zer? Nik kupo gehiago jarriko nituko egon. Hori horrekin kritikak esango ditut, bai, eh? Bai. Eh? Kritikak esango ditut. Zer esan nahi du horrek? Nik esango nuke egon, bero, oan, lau dabe, iru, lau, bos, propiokin. Propiokin, gare baten guri trampa intzioten, gu kantabrok irabazten ginala, ordu nintzuten trampa. Propiokin, bai. Kanterakoak alegia. Bai, ez, baina leheno etxan kanterako, leheno zan propio. Hori ez, bai, bai, bai. Bai, leheno itxuen trampa intzueta. Baina nik esaten dizut, baina, bai, baina, nahi, nahi, esplikatzea bizkat. Esan ba. Kantabrok irabazten eginean, da Euskaldun entzago etxan hori pekatu azan. Tordu nintxuten trampa, nintxuten propios. Eta pentsatu zen, ostra, propios. Eta pentsatu zuten, ostra, gu kapoko jende asko zekau. Tordu nintxuen meno, irurte bali mado kapokoa, bali joko edek. Bueno. Bai, trampa. Arauak egiten demokrazi, dira. Demokrazien trampa dori. Arauak egiten dira. Bai, demokrazien trampa dori. Gauzatxo bat, arauak egiten ditu. Opongo zarat, Jose Luis. Zuk kanterako jendearekin egindako taldeak egingo zenituzke. Danak, ez dago momentuan dana kanbiatzeri. Kupa bat, bale. Bai, danak. Zen batek, esai da zuba, zein da zure proposamena? Piskana, piskanaka idea badute urtetik urtea ba kanteranok. Eta bestea fitxajeak? Ba, beti, beti izango. Esan, Jose Luis, baino, eta beste fitxajeak, kanteranok, diru, diruz ordaindutako fitxajeak? Bai, baina zu pentsatale zuan ejemplo jarriko dugu, Bermeo dugu irazten. Beak kanterako dezka justu daka, kanterik momentuan ez daka, baina bat-batak aski hartuko duri. Baina ez da, goikuak, eta orduan ingo nuke nikoan, pixkat berdintzeko goikoak eta bekoak. Eh? Orduan, bekoak reforzatuen goliak. Eta zuk uste duzu horrekatuko litzatekela. Bai. Eta hori onerako. Lehen bezala, bai. Lehen ozan, kluba ziren etortzen zen, hori jo, hain ingurukon bat, pasaian hain ingurukon bat. Eh? Azkeneko eta horrenekoa, bentaka txiki oson. Baina oan, gaurko unian, kriston difentzia. Zuk uste duzu horreka hori lortuko dela? Zuk proposatzen duzuna? Zaila da, demokraziakin zaila da. Baina zer, dirua dagoelako? Baina botuakin zaila da, bostek laue iraziten direte. Eta zenek esaten dute bost horiek legala diela hostialak. Horrekin dago, duda.